Ba, iketzaiteko egurre prepareta, bien. Izeten zan, egurre inauzik, egurra darra zeitekotan, egurre inauzik bizan, paguk eta ezak eta inauzik bizan, da epintxe bezan zatetute, hor metro bat inguruko zatezek ero india. Zer esan gore dago inauzi? Inauzi, goizek ebai, goiko adar batzuk ebai, da total moztu barik, arboli bizirik gehatu daiken, adar batzuk entzutzi izan. Hoxe da inauzi hori da. Olako egurraz, da beste lan baraz matarraza botaten zanin arrola dezero dana, orduan aprotxeita bizan burue, mukurre esaten zagon baldue, gerreziet, orduan danak aprotxeita bizan. Eiti ez ikuen zatezek metro bat inguruko zatezek egitea bizan. Depintzea bizan arek, tolostute leleko sartzabin agabat, egur bat beti gora. Haren bueltan hasten zien pilu egiten, da meti egiten, gora inoko meti egiten bueltan. Da gero tapeta bina, soizaz, soizeketara, da soizaz. Da eurreroko iketzaineko larrinien euten zan lurra zeie. Da abotatutzien soizei ganien, keiek urten ez da izan.